Lekaio kulturetxean multikulturalismoari leku bat egin zitzaion joan zen azaroaren 24an arratsaldez. Izan ere euskara etorkinentzat irakasteko asmoz, Banaiz Bagara elkartearen euskara dantzatzen proposamena eskaini zen. Honen bitartez etorkinek Euskal Herriko plaza dantzen bitartez euskara ikasteko aukera paregabea izan zuten, eta erabat doan. Lekaiotik Leon, Extremadura edo Estatu Batuetako partaideak gerturatu ziren ikasteko eta ondo pasatzeko asmoz. Beraiekin batera Petra Elser irakaslea egon zen. Jatorriz alemaniarra da, baina orain dela 7 urte Urnietara ezkondu zen. Euskara pixkanaka ikasten hasi zen eta egun bikain hitz egiten du. Guk berarekin minutu batzuk egoteko aukera izan genuen. Klaseak nola antolatzen diren azaldu zigun. Bada gure egitasmoaren parte bat, prinsipioz egitasmoaren izena du Ni naiz gu gara, eta da egitasmo bat euskara etorkinei hurbiltzeko, eta zentzu desberdinetan eta zentzuekin, eta orduan horren parte baita ere kantua eta dantza. Petrak esan zigunaren arabera klasetara gerturatzen den jendea primeran igarotzen du. Izan ere gustuko dute dantzatzea eta horretaz ari direla, euskara ikasten dutela azten dute. Beraz, errazagoa izaten da ikasteko prozesua. Mugitzen zarenean edo zerbait egiten duzun bitartean askoz errezagoa pegatzen dira hitzak, eta gainera jendea disfrutatzen du, eta orduan ez duzu hainbeste pentsatzen zein hitz da hau, baizik eta harrapatzen duzu nolabait eta erabiltzen duzu gero. Banaiz Bagara elkartea euskara ikasteko eta euskal kultura ezagutzeko ekimenak eskaintzen ditu, ikasmetodo erraz eta praktikoen bidez. Euren helburuetako bat etorkinek euskara ikastezaten da hizkuntza integrazioaren zubi bilakatuz eta gizarte talde berriei zabalduz.